Arratzaldeon eta ongi etorri txorienera. Jaion Emari Ezkurrena, zen moduz gaude. Gogotzu lanean hasteko, bai? Gustatzen altzaizu gaurko errezeta. Bai, baino, intriga dauket horko baselitarran painulo azpi hortan zeote da ona. Surprise! Klasiko handi bat ingo dugu, baina badaki kanpotik izan zarela, eta zure txango hori baliatuz eta bertan ikusi duzuna erabiliz, errezeta mundial eta oso gure bat ingo dugu. Hau da, ingo dituguna da, txipiroi beteak. Bere tintan, pastarekin. Arrozarekin, bikain geratzen dira. Pastarekin, zegatik ez, berdin. Nik uste dut, zenbat errezetetan, arroza erabiltzen dana, pasta berdin erabiliko gunekoa. Eta hau zehati da, errenteri aldean izan zara ez, Jaione? Bai, zituene pastan, bertan, zituenen. Zituenetik pasta. Hor daukat, freskoa dalako eta ez lehortzeko, trapua jarri diot umela gainetik, baina hau pasta freskoa. Hor pasta lehor batzuk ditugu, baina errezeta hontarako freskoa erabiliko dugu, eta prozedura, ez dakit, klasiko handi bat, etxe bakoitzean modu batera ingo dute, nik gaur ingo duan modua zein izango da? Aurrena, esan ditu, beteak izango dira. Hemen txipiroia garbitu ditu eta hemen dauzkagu beraien erroak eta hegalak. Zein goitu, lehenko, kipulin pare bat eta berakatzea tal pare bat erregosten jarriko ditugu txiki ginda, gero hauek ere txiki ingo ditugu, hemen erregoziko ditugu, eta behin, ondo erregozita dauzkagunean, utzi epeltzen pixkat, eta beti ingo ditugu gure txipiroia. Gero, txotz bat hartu. Benetan? Klasiko handi bat. Aspaldi ikusi gabe. Bai, organ euskan desan, txotxak erabeliko ditu. Egi esan, hagoa itxik ez zaila, eta normalean nik etxean ez ditut erabiltza, baina gaur, txotxak erabele behar jo. Ingo dituguna da, bete, gero salteatu ingo ditugu, zu bizi-bizian, buelta eta buelta, atera ingo ditugu, eta hor bertan, geratu zaigula hor txipiroien sustantzia eta zapore guztia, saltza ingo du. Saltza itiko kipula, 3 piperra hauek atzo izeko lakurtu nizion, bere baratzetik, daude piperrak, piperra daude bakarrik enborra. Igual, zintzilik hauek, oraindik, daudean pipermin batzuk horriakan zintzilik, eta oraindik beste dozena erdi bat, dozena piper badaudean zintzilik. Ez ditu jaso ere. Horrena hazi gorde, hoi ez da makala, Ez, benetan, Hazi gorde. Hauek ingo dituguna da, kipula horrekin erregosten jarri, hor txipiroiak erregozitako toki horretan, behin erregozi zaizkiunean barazkiak, ardo txuria, gero tomate saltza, beti bota behar dela, txipiroien tinta pixka botako diogu, hori gustora, neurrian beti bezala, eta saltza ingo du. Utziko du erregosten, birrinduko dugu, txipiroiak berriro saltza sartuko ditugu, hor bukatuko ditugu egiten, eta txipiroiak egin daudenean pasta egoziko du. Pasta egozteko 2 minutu besterik ez du behar. Ingo duna egozi eta salteatu askar, perrexil, eta berakatz pixka batekin. Eta hau lagungarri moduan jongo da aldamenean. Ez duena esan, hor buru bat eta lehatzen eta gaina atzo Jaionei eskatu nion ekartzeko, daukagu salda bat ingo dugu. Arrai salda bat, hori jarriko du lehenengo martxan, eta hori erabiliko du saltza egiteko. Eta listo, klasiko handi bat, mundu guzti gustatzen zaiona, eta Gran Solek, Hondarribiko Gran Sol jatetxeak, famatua, horrek egite zuen, olako txipiroiak arrozakin da hori, beti klasiko hori batera egiten dena, pintxo bat zeukan, zala txipiroiak arrozakin beteta, egoziten zuen, da arroza ez bete egiten zuen, da ero tempura batetik pasa, eta olako zerbait zeukan, oso goxua. Eta baina etorri zait burura, hor arroza, eta, pasta, beti saltzako zerbait bigarren batero daukagunean, pasta lagungarri bikaina da. Bakarrik tomatearekin ez da jan behar pasta. Ez. Orduan, esan dago, lehenengo, arrai salda jarriko dute iten. Erabiliko dute behin tipulinen berdeak eta, gero buru horiek, eta ingo dituena olio pixka puntia batekin erregozi, eta gero, ura bota, eta hoxea. 15-20 minutu, arrai salda bakizue, 15-20 minutu baino gehiago, ez duela behar. Ardo txuria bota behar baina ardo txuria saltzaren dako nikoa. Ongi. Bale. Eta tinta, legunea bitu, tintarekin, oin gaina tinta jorratu behar dugula. Lagun bat etorri zitzaidan, tinta toksikoa dela eta ez da toksikoa. Gordine jatea ez da komeni, baina batez ere
beraiena, animaliena, txipiroiena beraiena, gordinik, hartu da hauan ez da ona. Hori, orduen bai izan daite, baina saltzen dutena, hori saltzen dutena paketetan da, hori pasteurizatua izaten da, kozinatutakoa izaten da, eta inok ez du jaten hori, egia ez dakit nori otutza zaino nor hartuta hori jatea, beti saltza batean kozinatu iten da. Baina toksiko ez da, ez dakit nun entzun zuen toksiko mentzalata. Zango izun inoiz, nun eta nola entzuntzun, gutxi gara bera. Bai. Bai, egia da, azken finen, tinta beltza gure saltxatako batez, saltxa beltza bezala daukegu, gure ikur gisa. Lau saltza eusko gure, gorria, beltza horia eta berdea. Beraz, esan liteke tinta, txipiroien tinta, estimatu eta ezagune dela gure arte. Baina zigorrek esan bezala, badela hor ezjakintasun bat medio, duda sortzen den nolako galdera bat edo ez, eta da hori, toksikoa da bai ez, eta honen atzen zein daun edo nor daun. Berez, sukaldari famatu bat, telebistako sukaldari famatu bat. Telebistako sukaldaria die, la Stella, Marinera, bai, baina bueno. Gauze da, hori, guain urte batzuk edo behintzat hori esan zuen, telebistan toksikoa zela esan zuen, eta hortik azken finen beste hainbat blogari, kasu honetan hor dao, ez? Gaur egun nola, sarea nola zabaltzen da, ez da bakarrik sukaldarik edo telebistako aurkezle, sukaldari aurkezle bakarrik, blogak daude, olako plataforma gehiago daude sukaldaritzakoak, YouTube dao, eta Instagrama da, orduan, bakoitza bere ekarpentsoa intzun, sukaldari horrek esandakoari tiraka kasu honetan. A vuelta mantzioten. Gehien bat euskal enpresa bat izan zen, horri aldarrikapen gisa edo gezurtatzea aldera esan zuna ez, azken finen hauek industrialak pasteurizatuta daudela, hainbat eta hainbat azterketa pasa dituela, eta bar. Eta zuk esan duzu, nori okurritzen zaio sartzez, behatzakin edo sartzea hauan. Gauze da, zuk hau adibidez gaur egun sukaldaritza modernoan eta izaten da, maonesa beltza. Hori ez da kozinatu da. Baldin eta guk aterako bagenio etxean beraien zakutxo hortatik edo aterako bagenu hor, ez? Naturala, baino hauek ze kantidade erabiltzen da, oso kantitate txikia da nahi dut esan, ez? Tosikoa izateko, hori da, ez esaten du da, perresilla. Bai, zigor. Perresilla tosiko da. Baina jan behitzu lau kilote perresil. Bai, baina ez jankitasun aurren askotan ez dakigun horrek beldurre ematen digu, eta kasu honetan adibidez gastronomo eta bromatologo bat bazen, Zumarragarra, Jose Maria Buska Isusi, eta berak oain urte mordo bat idatzizun txipiroien tinta narrastik daukien antzeko pozoinan berdine dela. Bai? Orduan, urte mordotan hori sinisten da. Igual dio kantitatea, pozoina. Ez, azken finean. Egosi ezkero bakarrik pasatzen zitzaiola kaltitxeko zeuken. Beatriz esaten duena, neurria da, ez? Pozoina dosian da, hola esaten du Beatrize, baino, ez dakit, baino beldurren aurren, hori. Bai. Obe, baina, esan dakoa, kasu honetan industriala saltzen dena, bai pototxotan edo bai poltsatxotan, demago nahi dulain, maonesa bat edo ez, pasteurizatu edo olako termotratamentu bat eman gabeko zeozer. Oitako erabili. Eta bestea etxen iten dena zein, gaur egun zein hasten da poltsaik ateratzen. Baten bat bada biltzen dituna. Poltsa asko behar di hortarako, Txoriena.eus, idatzi. Erabiltze dituzu etxipiroian. Egia da, eta erojak inberdala ateatzea portu gabe, hori ez da zaila. Badauka bere trukua. Poliki, eta goiti tiraka, eta badauka bere sekretu. Garai batean, nik erabiltzen genduen, baina hori da, betu nik, oin esan behar nuen pipertxorizerui aragia, nok ateratzen nien, poteko ez duen erabiltzen da, nik aurtengo gabonetarako indituen karrakul guztik eta nik egin du saltza bizkaitarra, baina pipertxorizeru. Lehengo era, hartu lau aldi, lau irekin aldi, eta Bai, erromantiko bat izango da, azken finean, mami edo gatzatu iteko, bezala batzuk gatzure edo, kuajoa esaten dena erosingo gue, beste batzuk etxeko naturala iten nahiko, berdin. Ni hori Iñaki aurten etxe peskateroa, nik horre makaia saltzen du pila bat. Eta berak esaten dit, oraindik, eta Iñaki Uribe saltzanekoak ere, Durangon makaia da jarri zuen, eta oraindik zenbat eta zenbat jende daben, etxean gezatzen duena makaia.
Osea, ez dute, gaur egun, saltzen dizute makaiabak, esatua, ja ondo puntuan da hori, eta oinde jendea dago etxian, jartzen duela uretan, 2 egunetan zehar, ura aldatzen ibili, ez da izan, bueno, lana ez da egia zen, horri ibili aldatu inbeharra, baina, eta orain gaur egun, badola jende bat. Bueno, bai, egia esan gaur egun merkatun denetatik du. Bada egian etxean pasta freskoa egiten dunik, baina merkatun izan da gertukoa, etxekoa, bertakoa, zituenekoa bezalakoa, basatezu zergatik. Ikusi nahi zituene gertutik, venga, sartu bideoa. Pasta honak ez du zertan italiarra izan beharrik. Inguruko eta garaiko lehen gaiekin egina zituene obradorean egiten den modukoa horren lekuko da. Beraz, hemen Errenterian munduko pastarik onena. Baiara Arretegi, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, zuen esanera da, ametsak beti handiak izan behar direla, ez da? Zituen ere ala da. Bai, pixka handia gelitu zaigu, bai. Mensaken on txikitan zehaziko geha, handiak egin zuzenin. Zuzen, bai. Eta nola bi oi hartzuar, pasta iten, nondi nora? Ja, raro emateo, bai. Italian izan zate do? Ke ba? Beti pentsatu dugu, asmatu behar dugu historin bat, Amona Donatella bat genula, eta holako, ez dakago. Bueno, kanpoko kuadro horrek bai ematen du, eman dezake horretarako. Bai, izan da jeke, bai. Bueno, hasi, handitik hasi zineten edo txikitik? Txikitik, etxean, obradore txikikin, hau da, bigarren pausua. Bueno, obradoreare ezin zitzaion, deitu, hasi ginen etxean, etxeko sukaldian, proiektu hau etxeko sukaldian hasi zen, utzi ziguten makina txiki bat, bueno, hain ikusi zuten 6 kiloko margenak inibiltzen da, hasi ginen 2 kiloko makina batekin ikasten zegugre ez genekin, eta hortik pixka komerzializatzen hemen herriko kontsumo taldean, eta, bueno, batez ikasteko, ez? Eta, bueno, gure argi genuen haundira jo nahi genula horretik, txikitik hasi berda, baina haundira joteko. Eta orduan ja bizkat ikasi genunin, pues ja, honea, horreginan, bai. Eta gaur egungo eskaintza, gutxi gora bera, hau da, edo honetatik aparte gehiago ere baduzue? Ez, normalian hemen dakagu, hemen vitrinako guzia da pasta freskua. Hau freskoa da? Hoi da, bai, hau da inberria esango genuke, eta deshidratatu gabia, eta goia, hemen bestia, deshidratatua. Hemen bat falta da, barazki lasaina. Antxe, labian dakago ja, Katxiz! Pena da usaia ez dela nabaritzen. Bueno, ni hemen bertan galditxuko naiz hori bukatu arte. Bueno, aragia nahi prestak hau. Bale. Egunero iten txugu lasaina pare bat. Bai, ja prest. Ikusi, zelako itxura. Nun geratzen da hori, Jaione? Txarra naiz doani olako indikazioak ematen. Errenteri. RK ez. Udaletxea, guazen zentu. Udaletxea. Udaletxea bizkarren atzea utzita, hor daukezu, ez hori ez da atzea. Atzea da hau, bai? Daukezu erdiko olako bide, pasabide bat, eta hor pixkat aurrean da eskubitatiak. Eta hor batzutan, astean behin hobitan, egoten da, hola akorde jotzaile bat, ematen dizula Italiara, gutxi gora bera, bertan, pasta. Eta holako musikakin, zoragarri. Produktua, goi maiakoa, etxeakoa. Hoi da. Bueno, ondo, jakitxe. Ongi azaldu dizot? Bai. Gutxi gora bera. Zulen bitxi udaletxea bilatu, eta gero udaletxeari bizkarra jarri, eta gero txaka-txaka. Bai, bale. Galdetu. Eta bestela beti daukezu maps. Ostra nahiz ni ondo mobilak gero, haste nahiz, jartzen dut holan da, bestantera behiratzen dut, eta naztu iten naiz, ez da broma, Bueno, txipiloiekin jarraitzen dugu. Arraiz alda egiten, beste 9 minutu falta zaizkio, tipulinak moztu ditugu, eta hauek erregoste jarriko ditugu. Gero berakatza talpare bat moztu, eta hauek ere barrura. Eta gero, garroak eta egoak moztu jungunez. Gero, betegarri moduan, nik ez da, egon ez pentsatzen, beste ze betegarri bilizan dan txipilioekin. Josuz Jainkoa, batzuk urdai azpikoa sartzea. Ja, izatete da, nik hor, baina nahiz izan,
Gogoratu Presenek, nire nagusi izan zenak, eta sukaldari buru izan zenak, arek sartze ziola arrautze gogoratzen, ogi birrindue arrautze eta baratxuri besterik gabe. Baina zan, tortilla bat ikizan, naski bat. Antzeko, bai, naski bat, hori da. Aukerak milaka, beste batzuk esango dute, bai, nik Pelaio, San Pelaio edo Pelaio. Pelaio erara. Nik behin abitu ikusi nuen bat, jau zan 2.0, txangurruak. Eta zuk hemen bermutakin ere indezu saltxatzea, baina, bai, aukera milaka. Txipiroiak, ze hona diezan. Bai. Bueno, hauxe, erregosten, eta esan dakoa, garroak, eta egalak, mosten hori bitarte. Osongi, dagu, txipiroi tinta hor daukeula eta izpide nagusi daukeun hortan. Hori holaxen pototxo hortan ikusi eta lehenengo eta behin zer datorkigu burura. Eskuzikinak. Tinta. Txinartar tinta. Guk hau agian gaur egun ez du ikusi. Luma hauek ere, bere garaien lumak ezagutu eta erabili nitun. Abai? Baina ez luma, hegazti, luma behizik eta beste hauek. Axota edo boligrafoa bezala, baina luma. Oain gaur egun bintzat ez ditut ikusten, edo nik uste opari garrantzitsu bezala edo zehoze berezi bezala iken dela. Lehen garai baten oitakokine idazten genuen. Bueno, bida. Metalesko punta zala. Hoi da. Nik uste gaur egun kaligrafiara dedikatzen edo, hortara, oik erabiltzen ditula, baina, hor, txinatar tinta, beltza. Badakizo hau bere garaien mileka eta mileka urte ditu honek, 5.000 edo, bere garaien zerekin iten zuen? Tinta eta ikatza ero, ez da? Kedarra, oin. Hori da. Kedarra oin, gero olako beste pigmentu natural batzuk eta elementu aromatikoak. Beltza kolorea eta gero gorri ere iten omen zuen, baina hemen bitxina da, hau txinan asmatu bazen asmatu, garai hartan paperik etzeola. Zeren gainen idazten zuten? Harrin gainen, edo zin olako gainazal baten. Eta beti likidoan ez zuen izaten. Itzen zuenen hori, itzen zuen bloke sendo bat, eta gero behar zuen einen, edo beharrala itzen zuen urtu, eta gero hori lumatxo bat, edo kasu honetan beraiek pentsatzen olako txotx batekin edo, itzen zituela beraien izki hauek, bai. Eta hola. Tinta kontua etorri zaizkidenean, zer etorri zaik? Gaztetako oroitzapenak ikasten da tinta lehortzen zanean, berotzen ibiltzen ginenean da, batzuk txeskeroakin bematen zuten, ez? Txeskero, bakizu zertzen nobena, azkarrena? Zein? Zapatiletako goman, Hori da, esan hemen, hori bai? Klasiko handi, Gaur egun. Baina, hori, nigo garatzen, hori guretzako, ikastola izan zen, beti arkatzetik pasatzera, gero, bik boligrafoetara pausu hori izan zen, la leche. Ezin zen borratu lehengo eta ben, claro. Hanka sartzen paseo, tatxon. Ez, borragoma batzu bazuen lakarrak, papera jate zizuela, borragoma hauek alde bat urdin eta bestea gorrie. Bai, horre borratzen zuiten. Bai, eta jane bai. Gero, tipesa etorri zan, da horre bai, horrekin bai. Bueno, zuek trukoen batero izaten mazen duten, tinta, eta gastatzen zaren gastatu iketzen, la ostras, hor egia da, kontatu nola berreskuratzen zenuten, berotzea zan hori, hotza geratzen zalako. Nik uste baiet, batzutan azken finen hor puntan dauke olako borobil edo esfera txiki bat, eta horrek bueltak eman behar ditu, eta likido hori pasatzen utzi. Utsi gara mekanismoa, Komentatu izan dut hemen inoiz, baina ez da, jente asko kestu jakin, graziosoa da, anekdota hori, lehenengo espaziontziak espaziora joaten hasi zirenean, da hor, izan zen horako bilera bat munduko zientzilaria handiak eta NASAkoa joan ziren, da guk, joan ginen, karo, espaziora joan, da boligrafoa idaztera joan, da, karo, tintak horak eitezun, grabidade gabe, eta orduan ezin idatzi. $100 milioi gastatu ditu hemen, motore bat jarri dio boligrafo honi horre egiten diona beti denbora guztian tinta izatea ez dakiz eta Errusiarra esatzen da. Guk arkatz bat erabiltzen du. Belarria jetxi. Eta hori antzapenetakoa da. Benetan? Gastatu zituzela milioiak, karo, ezin zuten idatzi hangoian, boligrafoakin ezin idatzi, ez da izema milioi inbertitu zituzten, tinta beti indarra, presioa juteko eta idatzi alizateko, eta Errusiarrek hartu eta guk arkatz bat erabiltzen du. Probatu zuen inoiz? Arkatzazken zinen gero borratzezu eta ez dakit hor
ez da fiablea, ez? Zeozen nahi bazu por sekula sekulurum gelditzea. Ba, jangora normalen idazten diena, per sekula sekulurum izan behar diena. Mundua borobila ikusten da hemen goitik. Sekula sekulorum horreatu da idatzita. Sekula sekulorum. Bueno, por sekula sekulorum ere gelditzen die batzutan boligrafo tintakin olako orbanak, ez? Tipikoa izaten da, batzuetan, bueno, bai medikuk, erizainak, edo bestelakoak, atorra, guk atorra esaten diogu. Alkandorako poltsatxoan boligrafoa sartu eta batean lertu, eta tinta orban hori. Nola garbitzen da kasu hontan? Bueno, gaur egun egia esan denatati dago, eta olako orban kentzeko zehose kimikoa hartu dezakegu, eskuratu dezakegu, baino etxen, ziztu baten itxeko modu bat da, eta hortan abili izan behar da, eta azkarra izan behar da, inbar dena da. Zikinu eta zeituan. Zeitun, bai. Hau da, tela edo jalan azpin sartu behar da beste bat, bai? Eta hartu behar da algodoi bat, alkoholetan ongi bustita eta txaka kendu arte, alkohola erabili behar da. Beste batzuk bizarra kentzeko aparra ibiltzeue, baita ere funtzionatzen omen do. Baina, bueno, gero esan dezakegu, bale, hori arropan, baina, nere umeak pareta aldez alde margotu dit, kontxo! Hau etxe guztietan pasa da, Eta ez bazaizue pasako zaizue lasaion. Hemen, denontzako da. Kendu umei, arkatzak. Bueno, edo rotula gaiuk. Bueno, olakotan berdin. Alkola ongi busti, trapu baten, eragin, marrazki horren gainen, eta gero, estropajo batekin txaka poliki. Eta gero bestela, beste aukera bada, pareta horiak ez dira eramaten ja. Margotu txuriz, etxeko pareta. Listo. Nik uste txuriz, ez? Nik uste txuriz. Eramaten di hoi? Bai, zango nuke, ez, argitasun... Bai, horretik, jentiak horia dauzke, baina garaia da margotzeko etxeko pareta hori, eta txuriz margotu zazue. Bakoitza nahi duen etxeko, vintaxerara nahi badore. Eta bestela esango duzu, nere umea eskolatik etorri zei rotula gaiu nolako orbanakin edo mantxakin, nola kendu ditzak, eta alkoholakin ebai, ez, kasu hontan hileko lakakin, antza. Hor, gu jatetxetan dalan ikin gendunen jaione, klasiko handi bat izaten zen, ardoa erortze zitzaizuen. Hor bat zegoen, spray bat olan aparra modu motatzen zuela. Nik horrekin anekdota bat dauke baino bez kontatzea, zebralin. Bai, nik hori goatzen nahi zutartzen zianan kamaet, eta aina sukaldera ino kartzen zuten bezeroa holan, da... Kasu honetan, esan ningo, total, tabernan bazen izena ez dut esango, baina gizon heldu bat, eta ari txoixo jaten ezela daiola intzion, eta dena zikindu zen, eta mantxak entzeko, edo orbanak entzeko deitu zitean, eta ni han nindoan, ere zebralinakin, eta horraz alkandora, beitiken gora, da kentzen, ez, mesedez, ez, lasai, ez kendu den alkandorarik. Hau da, azken pinen, berdin, serbileta bat edo... Azpin jarri, bota, utzi pausatzen lehortzen, eta behin lehortzen denen, hautxe hori kendu. Ez da, inungo kamisitaik inunek kendu behar. Oirenei pasa behar. Zau, neska gaztia, bintxan, nata esadu, proetxaten gorgo. En fin, hori klasiko handia dizatzen. Eskontzatan da zenbat aldiz, etortzen ziren, da nik ez da, potok eta potok zebralineko gastatuko ziren eskontzatan garai batian. Garai batian, eroin ez da, eskontza egiten dien. Ingabe, noski bai, ez beste erabatetara, baina, bueno. Bueno, kipula eta berakatzak uste duzu ja dagoeneko erregozita. Arraizalda gelditu da, hau ja listo daukago. Eta hoi, ezerrez, hemen botako dugu gure txipiroiaren erroak eta galak, utziko ditugu hemen bere ura honek, hoi ura botako du. Buelta batzuk emango izio, ura botako du. Ur hori, ja, surgatzen duenean dana lurrundu zaigunean, nahikua, hori izango da, puntua ja inda dagoena. Eta gero horrekin, beteko ditugu gure txipiroiak. Eta ez da gait, horren eta beste viajen bat. Bai, azken finen zituenen sarrera ikusi du, nahiara ezagutu du, baino zituenek badu olako bihotza, badu motorra, beraz oain horrera joateko garaie iritsi da, eta ikustazuen nola iten den benetako pasta. Iker, zein zereal erabiltzen duzu pasta iteko? Gehiena erabiltzen dugu gari gogorra, semola gari gogorra dena. Eta gihore bai erabiltzen dugu espelta eta zekalea ere bai. Eta zereal horiekin egiten dugu, normalian, bai. Ingurukoak, ez da?
Bai, garilla ekartzen dugu Hueskatikan, eta gero espelta eta zekalea bai ekartzen dugula Nafarrotikan, bai, hemendikan. Zein da zuen indargunea, pasta freskoa ala lehorra? Ba, freskua, gu saiatzen geha aldik eta fresko gehien erabiltzen eta jendiari eskaintzen, ze uste dugu kalidadea handiagoa dela, gutxiago manipulatua dago, ze azkenin lehorra inberdezu freskuan izango balitz bezala eta gero lehortu, orduan prozeso gehiago daka eta gustatzen zaigu freskua eskaintzea, ze goxuago gehatzen da eta finago gehatzen da, azkarrago egiten da baitara, azkarrago egosten da, orduan bai, guri freskua gustatzen zaigu eskaintzea jende hori. Bezeroak estimatzen du gehien horretaz gain? Bai, freskua eskaintzen diogunean, jendea igual datorrenian debajo, guz ez dakit zehartu, no seke, galdetzen diogu jateko, aste hortan jateko den, eta baietz esaten digute, orduan freskoa emateko, eta etortzen dira, eta gero esaten digute, joe, kriston diferentzia daka, eta bai, egia esan badaka bere gauzatxua. Hau freskorako dijoa edo lehorrerako? Hau lehortzeko, bai. Lehortzeko. Hau tailarinak kurkumarekin, eta hau geho lehortzeko dikoazte. Eta forma aldatzeko hemendik, ez? Bai, hori da. Hemen trefilak aldatzen dira, ditugu forma ezberdinak eta pieza hau aldatzen da, eta ditugu espiralak, kontxitak, fideoak, eta denetik pixkatxo bat, kontuz. Bikain, eta hau gero honen jarraipena sukaldean izaten da, ez? Bai, erakusleioa, baina zuen sukaldean ere bai. Sukaldean momentuz egiten dugun bakarra da lasainak. Bai, lasaina laminak egiten ditugu eta gero lasainak egiten ditugu freskuan, lamina freskoekin, markatu, eta bai, egina bakarrikan hori egiten dugu. Gero bestela, bai, pasta freskoa mostradorea dikoa eta saltzeko bakarrikan. Gero aurreago bai da badakagu pentsatua, hastian 3-4 saltsa egitea eta eskaintzia pasta egina, ja. Momentuz nahikoa dakagu eta bai. Ni launtza etorri naiz, eh? Pues, nahi zunin, hartu eta moztu. Fuerte, infuerte, lasai. Beste saiakera bat. Hoi da. Bi? Hortxe, hola xem, bihatzakin heldu, eta hortxe jarri. Perfecto. Beste. Ez da inerresa, Hortik atatzea pasta eta... Hola, berari ikusita izan? Ba, nik esaten, hoi errisa izangoa edo, ausartu nintzen, esan, baizu, bitu, nik moztuko nuke pasta moztutela esateko benik. Jopela, sasita, narratx, dauke joku, dauke eskumuturren txak joku bat, bai. Eta hau bai dala artizego, ez? Super. Tamaina berdinakoak ez diateako inoiz? Berak egi esan hartu edauke, ez? Milimetro bat gora bera. Bai, ez, hori da. Eta gero azken finen ere, beraien plangintza dauki, eta gaur tokatzen da, pasta, garina, edo bihar tokatuko da, edo etxen, kontuz. Hemendiken ordu betera edo bitara tokatuko da halako irinekin indakoa, eta beste forma batekoa, esaten dena, kiribila edo... Bai. Eta txukun dara mate dena. Ni txukun ez daki, baina hemen, pixkanaka, betegarria da, ostu zaigu, eta betetzen inditu dana gero saltzako barazkiak eta txikitu eta itxikut, kipula eta piper berdea. Eta hauek, holan, poliki, pazientzi pixkatekin, koiara txiki bat hartu, betiko era tradizionalean. Eta hemen jaien ez dizu txotxa jarriko eta ez dira jarriko txotxa. Hanbesteko histori eta... Bai, baina, betegarri gehiago egongo bazan, baina betegarriz pixkatu lan. Gero egia da, hone txikitu iten dira, bildu iten dire, eta goa itxiken zaie bete. Orduan ez da zetan behar. Ez dira. Gaur txotxikabe. Txotxikabe, hori da. Hauek hori, beteta dauzkadunean, hemen olio txorrota dagoen bat, eta bizian gorritu ingoitu, gorritu bakarrik, ze txipiroiak bagizu daukatela ero gutxi inda, ero luze. Eta hemen izango da gorritu bat, gero saltza bertanin, eta gero bertan beste minutu apur batzuk, eta listo, ez dute. Denpora gehi guztitu, txipiroia zutan. Nire teoria. Zuk esan duzu edo gutxi edo asko. Orduan asko egiten duenak egon egiten du.
erdibidekoa dago ezki. Ez ozer. Hori da. Baina asko ite dute, zeitxe zeiek gorra, txio laneatzen dira, ez dela txikoloso modu, nio. Ez dakit. Bat lotu nola iten dira. Ez dakit. Ze kontu gehiago, Mariz Corona? Beira, bitxikeri, nahiko politxe bat dakarkizut. Tintakin, ero? Tintakin jarraitzen dugu, errepasu txiki bat indeu hortik, bai txinartar tintaren inguruan, boligrafoarena, eta aizu, eta gaur egungo honako imprimatzaile edo impresoraren tintarekin, zer? Gasoiaz eta gasolinaz kexatzen gara, baina, nio. Zer, a ber, kontatu. Bixi da bilela hori. Ze garestitu indela? Ez, garestiet da. Garestiet dala, bai, badaki da. Kartutxo batek, etxean imprimizia gauza bikote, unmentzako marrazki batzuk impriminio da. Neharretxezu? Beraiek ikia daukia marrazkiek. Impriminio da, gero pintatzeko beraiek. Pintatu, mikiko diet etxetxo bat. Seriotasunez, ez da enbesteako. Azken finean, esaten baiazu momentu litro bat erosi bazula, baina azkenen kartutxoka erosten die. Gauze hori da, impresorako tinta litro batek azken finean perfume on garestina litro batek hainbez gehiago balio do. Oain 10 urte edo 10 bat esan zen Chanel número 5, número 5. Number 5. Bai, hori da, Chanel 5 zenbaki hau 200 mililitro baino, barkatu garestiagoa zela imprimatzeko onako tinta. Bai. Zer, baina, baina, gutxikin pila bat izango du, ez? Bai, baino maiztasunez aldatu behar da. Eta koixka hor da, ez dakizuen buruari noiz batxe galdegin diozuen zergatik, ez? Ze arraio olako kartutxo batek, 30 bat euro balio ditun, eta, Nik galdera bota. Zergatik? Zergatik, eskerrik asko galdera hoitxegatik. Azken finen, enpresa hauek argudiatzeko edo esango dizue, testualki esaten dena, hau esango dizue, honekin salduko dizue, bai? Gakoa tintaren pigmentu egokien aurkikuntzan dago, hau da, estudio bat inbar da. Saiakera batzuk inbar die. Non pigmentu hauek imprimatzaia jaurtzitzen dituen milaka mikrotantak prezisioan egokitu edo aguantatu behar die paperen, Eta horiek segundu baten lehortu behar die. Azken finen, hor guzti horren atzen ikerkuntza badao, eta geidei eta zea guzti hori. Lantalde handie, dirutza, investigazioa esaten dena, honako azpiegiturak eta bar, baino egie zein den, aitu. Impresorak berez ez die oso garestik, nahiko merke die, eskuragarri die. Hori azken finen merkatu hori bultzatzeko iteue, baino gero diruen lortzeko impresora, tintatak. Tinta, saldu beharra? Ez, tintatik lortzeu, Benefiziok edo onurak edo hortik enitzen du. Azken finen, maiztasunez erosi bar die, maizta egie den obsolescentzia programada edo lako programatutako zahartzaro bat badela, eta esan imprimatzaik edo impresorak ere beraien iraungitze data dukiela, baino, haizu, bitarte hortan urte beten, 2 urten edo 3 urten, tinta, txaka-txaka, eta hortik irabazten dute. Hoi da egie. Betxo, lau mandukan ordenaio saltze zituela, da bez, nik ordenaio eta saltzetik diru gutxi, konpuntzetik, hortzik atatzen du dirua. Eta gaitzerdi konpontzen bada, ze gaur egun bada oiture bat, hautsi zait, agurren hor, eta jen jogo. Holistak. Gauzatxo bat, hauek, ez zaite iritsi betegarrirako, hauek inalditu zuero, bata besteakin bete ero danalakoa, ero, erabilik ero, arroz bat itxiko, txiki inda, ero nahi duzuena, Baina beste teknika hon bada, hartu eta bata bestearekin bete, ero bete gabere utzi aldiela, ez da problemarik. Orduan, beste bideo bauko du, zituenen. Nik hemen, zu bizi-bizia jarriko dut, eta hauek korritzen jongo naiz, eta bi mitartean, errenderioa jongo bat, eta ikusiko du? Nahiarakin, ontziratutako pasta, zein den, barietate guztia. Ikusi. Nahiara pasta ona baina gero kozinatzeko garaian badu honek sekretu berezirik. Jakin berda, gu pasta ona itea gozta bada, baina gero kozinatzeko berdu bere. Egia da, pasta artisauak iten dira brontzezko trefiliakin, eta horrek ematen jona da beste testura bat, izaten du porosidade gehiago pasta horrek, eta orduan gutxigo egosi berda, adibidez pasta lehorra 5 minutuki nina legoke, eta freskoa bikin izaten da. Eta geho porosidade horrekin, hobeto ligatzen du saltxekin, eta daka bere zea.
Bueno, ligatzen du saltxekin pasta berak edo bueno, ohitura badu ez, ura hau iragaztekoan arraskati botatzekoa, hori ez da bota behar, ez da? Hori elixirra da. Batxugu hemen ohitura batzuk ez dianak oso egokiak, ez? Eta azteko, beti egiten dugu, igual pasta egosi, igual gehiegi eta utzi hor. Eta ez interesantiena beti da, lehenengo ohitia saltxa bat, eta azkeneko momentuan egosi pasta eta berua da hola, urotzetatik ez da pasa, ezin da. Hoi da, ez da, ja da hola, botatzen du saltxara, eta uro ere bai interesantia da, ze almidoia hor gelditzen zaio. Orduan geho pastak loditzeko eta, karbonaran adibidez, erabiltzen da uroi, edo, bueno, beste dozein saltxantzako, almidoi hori interesantia loditzeko. Carbonara, beste dozein saltxa, baina zura buruz zein da lagungarririk onena pastentzako? Baratxuria oli jaun batekin. Zigor, beste lagun bat hemen zuretzako. Bueno, oso sano gaude horregatik, Bai, talde egin dezakezue. Bai. Bueno, eta zituen pasta eskuratzeko, bertan hemen errenteria eta horretatik at? Bueno, eskualdian, gehien lan egiten dugu eskualdiakin. Hasita, Irundikan Donostirako tarti hortan, bai Hernanin dendan batian hola badugu. Gure helburua beti izan du da lokalki lan aitia. Ez bakarrik ekoizpena, sino salmentare bai lokalki. Orduan... Bikain. Bueno, guk txorienera zituen pasta eramango du eta eskerrik asko guzti. Bai, zuiri. Sekretu gabeko produktua. Osua denoi gustatzen zaiguna. Zein etzai gustatzen pasta? Gutxi ongo dira, ongo da norbait, baina bertakoa eta kalidadekoa. Bai. Eta edozeinekin ondo doana gaurko errezetarekin bezala. Bueno, gorritu ditugu gure txipiroiak, gero kipula eta piper berdea jarritu erregosten, ja hemen da ordu erdi erregosten, eta orain, ardo txuria kopa bat, eta lurruntzen denean, tomate saltza eta tinta. Koiala kada pare bat, txiki pare bat, eola niko izango. Eta ero nahi beste, arraiz aldakin jungo gara jolaste. Hau, utziko dugu hemen erregosten, 20 minutu ero tapa jarrita, eta ero izango da birrindu, eta txipiroia bertan bukatu. Denak inditut azkenean. Erabaki dugu hauek horribiliko ziela beste saltzatzen, da gero, tokatzen zen nahi betea, eta hori da. Eta zain nahi toketatu, hala. Izorrai. Eta hemen daukat ura gero egosteko pasta, baina kontutan izan, hau azkenean bukaeran izango daia inda daukagunean gure txipiroia. Orduan, lurrundu zaigo, tomate saltza, ero tinta, gure tinta. Bueno, beti esaten dala, Euskaldun hona dala tinta eta, baina gero Italian eta badaude errezetak. Holan beltzak tintarekin eta iten dienak. Euskaldune da eta utzi hortan. Bai. Gurea bakar. Listo. Gaina atzera joan da, Euskalo gure zein arbasok erabiltzen zuenoetako bat. Hau ondo gongo zan jakitean nola okurritu etezitzaion norbaiti tinta hori barrura botatzea, nahi gabe. Nik uste nahi gabe botako zuela. Ez dakit. Eta gaina, egia da tintak zaporea ematen du, ez da bakarrik kolorea, Eta gaina, gatz puntu bat ematen du orduan, gatzean komenira bukaeran botatzea gatza saltza honi, Baina zein okurrituko etezitzaion, Aizu, galdetu zen ezaiok ez dure, aitona monari. Nola, WhatsApp idez? WhatsApp idez. Jesus, bidea itxeko zen. Mira, bitxikeri badakarkizutelako. Vale. Orduan, hori ezin, WhatsAppen ezin. Vale. Ez da gini, komunikatzeko ez da hoezu, guandiken bintzat. Ez dakite da. Konzentratu nahiz da sartu. Noraino juntzea? 6 belaunaldi atzera. Ados, beida, gaiak erabat aldatuz, gaurko edo gaingo bitxikeria, hau da, gure arbasoak noraino eraman ditzakegu atzerantz eta bakoitzak zein izen hartzen du, bai? Eta zenbat ziren. Bueno, gurasoz guraso. Beste aire guztik kanpon utzi eta ordun. Gurasoak 2 ditu. Aitonamonak 4. Bai, bakoitzak 4 aitonamon ditu. Gero daude birraitonak, horraino birraiton birreamonak. Bai, hor daude 8, bakoitzak 8 ditu.
bai? Bai. Gero daude eren aitonak, eren amonak, hau da, tatarabuelo, tatarabuela. Eta hauek zen baditun 16, badoa, ikusten biderkatzen doa asuntoa. Gero, lau aitonak edo lau amonak esaten zaio, trastatarabuelo, trastatarabuela. Jesus. Bale, 32 ditu bakoitzak. Ja, galtzen nahi nez. Bueno, lasai, Bai. jarraituko dugu, 32 ditu. Eta gero, hartzen duen izenak onako hauek die, belaunaldiz, belaunaldi. Pentaitona edo pentamona, eta hauek ditu bakoitzak 74. Jarraian, exaitona, examona, eta bakoitzak ditu 128. Heptaitona, heptamona, 256. Eta hola hepta zazpida. Hola joan gaitzezke 10 arte, eta 10rena da dekaitona edo dekamona. Bakizu zen baditxungun bakoitzak? Zema dekadamona. 2048. Osa, oitako bat emate jakingo zoin tinta zehati sartu ziren. Hoi ba, Seguro. 10 belaunaldi altzerantz joan da, hoi dena dauzkeu. Jesus jainkoa. Batzu badia, Desorbitatu iduritzen zain neri. Bai. 2048. Imaginatu, Olako WhatsApp zuaitz taldea. hori. Zelako Ba, WhatsApp baino, taldea. Ez, esan nahi nizuke bada, ez, arbason olako zuaitz genealogikoa iten dela. Bai. Wow. Bai. Gua daukagu inda, baina hori ustut lau ero atzean zata, ja horria hundi Izugarrizkoa, bai. Bueno, bilobakin ere berdin hartzen da, aurrizki hori berdin da. Esan litekena pentaioba, exaioba, heptaioba, oktoioba, nona bederatzi dela, nona ioba eta deka biloba. Bueno, barkatu, biloba. Ni ez dait, etorkizun baten gure ondorengo kizautuko dituen guzti haue, baina Dios paga emateko 2048. Euro bana eman behar badiezu baita, euro bana, baina 2000 eta piku euro. Paga eman behar zuen bakoitzean. Gaur egungo pentsioak inez da ingo, desde luego. Eskas aldera, bai. Ordu batzu sartu da igual telebizan hemen. Kamarak alde batetik bestea ematen da, holan. Baina, hasi zure bilobari, zure birbilobari, zure iruilobari. Lana pilatzen izat. Bueno, ze kontu. Jaione, itxengo du saltza eginda egon arte, eginda daukagunean, birrindu, iragazi, eta gero txipiroia bertan, hoxe, 15 minutu izango ditu emeki poliki egiten, eta gero momentuan bertan, egosiko dugu, eta sartai bat izango du hemen, eta sartai hortan berakaz pixatekin da perseiakin salteatu, eta platera aurkestea besterik ez zaigu farla. Beraz, zei gurekin. Itxaroteak merezi izan du. Txipiroiak, ja hor dauzkago, emeki por egiten. Eta, bueno, pasketa fresko izatera, ura irekiten geneukan, bota dugu, eta irekiten azten denetik berriro, 2 minutu. Oin joko du, eta ingo duna hemen, nik gure etxean nola gustatzen zizku, salteatu eta bakarrik. Berak atzapur batekin, eta ero, perresila, beldur gabe, eta, txak, gure pasta, bertan salteatu, eta jaine, plater bat atatzen badia zuero, ja aurkezten jungo gara, edo... Nere aukeran, platera? Zure aukeran, eta txipiroia jartzen nahi oso jun, jarri, uste dizut, gaur. Gaur, no... alpertuta. Gure etxen honi pazioa esatu zaio. Nio! Hori izan, bandeja. Pazioa. Hori aurkezteko, ja, ez? Gero izango zen. Bueno, ba... Behin hasita razioa izan deila, ez? Ganorazkoa zer. Ba, holan bakarrik, jaione, pasta holan bakarrik, zegoxua. Earra. Eta ja, txipiroi batzuk aldamenian baldin baito, ba, zer esanik ez. Eta ina hori, saltzan gero hori nasiko daudana, ni ja, urduri jartzen nahi nez. Bale, ba, txipiroiak, gerturatzen bai izkazuk, esaz, pazio hontan... Pazioa. Pazioa. Vale. Bai, guk aparteko iztegie daukegu. Bai. Leitzarrok, nolako ez zerten. Bat. Razioa zenbateko alitzeke, ona edo, ez? Begira. Tamainan arabera, ez? Horbe txipiroiak eta txipiroiak. Bueno, momentuz aukeratutakoak ustez barru bete dune dela, eh? Danak. Azkeneko hori egokituko zezkio utxek. Izarrai. Urrengon, segi, bizikletan ibiltzea noa. Segi. Lau ordu bizikleta. Jango itxuk utzek. Zaten dana.
Obena bizikleta estatikoa, etxenkiak, eskura. Ja, zurra idez, maia jarrita dau. Bertati bertara. Bueno, hanek, ez dauko lan, floritura handiri behar, errezeta hau, bera bakarrik horrela, neikoa, pasta hon bat, gure sukaldaritzako klasiko handi batekin, bikaine. Txipiroi beteak bere tintan, pastarekin.